Kolekzio berriari azken ukituak prestatzen topatu dugu Ezkexako lantaldea Sarako lantegian. Berrikuntzen artean, kasketak eta baita beste diseinu berriak ere. 11 diseinu ateratzen ditugu udauntan. Koloren aldetik aski koloretsua eta uda denez, beraz argi pixkat eman behar zaio jantziari. Ezkexak ironia erabiltzen du eta kontrako elementuak elkarri lotzen, xedea folkloreari buru egitea kontrasteak kitzikatuz. Ertzainak berriz jo zuten, duela gutxi. Frantxoak pentsatu du lotzen altzirela berriz Salvador eta Matin bertsolariak ertzaina logoa pixkat bermoldatuz. Hori adibidez Frantxoaren semeak eman zion ideia. Aita egin behar zinuke Harry Potter, Harry altxatzailearekin. Aita semeak atera zuten diseinua. Kasu hortan, esaldia bagenuen, Jon Maiaren hitzak dira, pauso bat kantua idatzi zuen esea taldearetzat. Asko gustatzen zaigu, eta kasu hortan, ze irudirekin lotzen aldugu adibidez esaldi hori. Eta beraz aginuen esan moldea edo hitza edo esaldia, eta gero atseman dugu marrazkia. Baina askotan izan daiteke marrazki bat gustuko dugu edo pertsonai bat, eta hori kantu bat lotzen diogu. Eta aurretik zuten beste diseinu batzuk eraberrituta ere izanen dira aurtengo bilduman. Jon Patern eta Frantxoa Usandizagak 2016an sortu zuten Ezkexa marka. Izen esanguratsuenekin aldarrikapena bihotzean duen proiektua. Ongi irudikatzen gaituen ejan nahi bat da ere. Eta gero gure diseinuetan beti badira edo aldarrikapenak edo gustuko ditugun kantu batzuen hitzak, euskal kulturari lotuak direnak gehien bat. Gustuko dituzten esaldi, gogoeta edo bertsoetatik tiraka sortzen diren diseinuak dira. Euskal kultura dute ardatz. Gure kultura baita, gure egia da, gure hizkuntza da, beraz egeski ez gira lehatzen folklorismora edo. Aski natural egiten zaigu azken finean. Kultura eta kirola protagonista euren lelo eta marrazkietan. Eta kirolarientzat ere egiten ditugula hola t-shirta edo kamiseta teknikoak eta pilotako ere maiotak. Sarako denda honetatik online saltokiaz gain beste 20 salmenta puntu dituzte dagoeneko. Hemendatzen doan kopurua eta urte hauetako lanari esker, markak bere toki propioa erdietsi du. Iparraldean segur da, gero iparraldean edo jango nuke barnekaldean oino gehiago, kostaldean ikusten dira, bai honan eta ikusten dira, kostaldean ere, baina pixkat gutxiago jango nuke. Hegoaldean ere, gero eta gehiago ikusten dira, baina ez gira joanen Bordalera edo Parisera, horrek ez digu gogorik ematen, edo ez da gure helburua da gehiago Euskal Herrian ongi implantatzea eta euskaldunak jantztea. Iazko udan denda efimero bat ireki zuten Laruneko kaskoan, bertako paretean, Xabi Tapiak egindako margolan handiarekin batera. Larun inguruan betidanik izan diren mugaz gaindiko harremanak segituz, Larungo kaiolan aurten errepikatuko duten esperientzia. Lagunen den traintikian lan egin nuen, eta harreman onak nituen gainan biziden edo gainan lan egiten duen Dani Iratzokirekin. Aski harreman lotua ginuen, bazuen animaleko pareta suri bat, eta etorri zitzaion ideia, zerraitik ez Ezkexarekin lankidetz bat egitea, edo lanean aritzea, pareta hori tindatzeko. Eta hortako proposatu gintuen, bilabetez ere, lajuntontojean, denda ez iraunko bat sortzea. Elkartekin eta enpresekin ere elkar lanean aritzen dira eta hainbat proiektu kulturaletarako jantziak ere egin dituzte. Ametsa izan zuten herrimen martxan errealitate bilakatua eta geroz eta gehiago dira Ezkexaren unibertsoan murgiltzen direnak.